Nima tijonik parubi jalajok txabel Ixtikirpe txupanri juken ik Hor txijonek kikin tijosela txuka tijonela. ¿Qué tal lo he hecho bien? Lanki Institutuak Arabide Elkartearekin batera jatorrizko hizkuntza eta identitateen garapenerako aditu titulua hasi du. Latinoamerikako 18 ikasle etorri dira, guztiak herri indigenetakoak. Bueno, Arabide Elkarteak hasieratik dauken helburua da apur bat euskalgintzaren, osea euskarak azkeneko 50 urtean bere normalizazioan izandako esperientzia eta bizipen guztiak konpartitzea, ezta? Orduan guk ona ekarri ditugun 18 lagunak die, Hego Ameriketako nazionalitate desberdinetakoak eta hizkuntza gutxituen berreskurapenien dabiltzen agentiak. Ez batzuk komunikabidetatik, beste batzuk hezkuntzan lanean arituak dira, beste batzuk hizkuntzalaritzan bertako akademiak edo lanpostu horietan dabiltza eta pixkat perfil horiei erantzute die, ez? Ipetenak Spanri Tinamit Guatemala. Noka jamuzani Bolivia zuiumanta. I itzkon ikin pakak txikero. Noka kunitan parlazani jetxuapi. Bueno, da programa nahiko sakona eta nahiko osatua eta bueno, oinarri bezala dauko lehengo ta behin marko teoriko batero azaldu jati, gero hortik aurrera ba hizkuntza baten berreskurapenerako ba estrategikoa dien arlo desberdinak azaltze jati. Bai korpusa, hezkuntza, edabidea, kulturreko hispena eta hainbat arlo erakuste jati. Ikastaroan aditu tituluko ikasleek hainbat bisita ere egin dituzte. Muy interesante, muy, muy importante, ¿verdad? En cuanto a conocer de primera mano cómo el País Vasco está haciendo grandes esfuerzos por recuperar y modernizar el euskera, ¿verdad? Bueno, hay bastantes diferencias, pero yo creo que es el valor que le han dado ustedes a la lengua y las acciones concretas que han hecho por la lengua, ¿no? Yo creo que hay elementos muy valiosos que seguramente nos van a servir a nosotros para también iniciar y fortalecer algunos de los procesos que llevamos en nuestros países, ¿no? Aste gutxi daramatzate gurean, baina dagoeneko euskaraz hitz batzuk esateko gai dira. Café esnea. Bueno, a la hora del café nos si no lo pedimos en euskera no nos sirven el café.